Uztailaren batetik aintzinera trafikoaren eskumena Nafarroko gobernuaren esku geratuko da. Ingurumenak herritarrei zuzendutako telefono bidezko arreta gune espezializatu bat jarri du. Iruña eta Zizur nagusia oinezkoentzako eta bizikletentzako errei baten bidez lotuko dira 1.000.000 euro inguruko inbertsioarekin. Nafarroko Kirolaren Institutuak emakumen kirola ikusarazten du emakume kirolarien hitzaldiak ikastetxetan programarekin. Hezkuntza publikoko 10.000 irakasle grebara deituta daude datorren apirilaren 3an. 7 ikastetxek 12 oblataz adinekoen egoitzaz Nafarroko Down sindromeren elkarteaz eta Arantzadi udal tailer eskolaz gain, Iruñeko udalak hiriko hegaztiei eta babeslekuei buruz antolatzen dituen tailerretan parte hartuko dute ekainara arte. Bortziretako hiriondakinen mankomunitateak 85.421 euroko diru laguntza jaso du. Aste honetan Gorramendiko bidea asfaltatzen ari dira Mari Ezkurrenako langileak. Trafikoaren eskumena Nafarroaren esku geratuko da uztailaren batetik aintzinera, Espainiako gobernuarekin aurreakordioa lortu ondoren, hala jakinarazi du Txibite Nafarroko presidenteak foru parlamentuko osoko bilkurara sartu aintzinetik edabidei egindako adierazpenetan. Lehendakariaren arabera Nafarroko foru erkidegoaren aldarri historiko bat gauzatuko da 4 hilabete barru eta beraz urrats historiko izango da eskualdatze hau, Miguel Sanz presidentetik hasi eta Uxue Barkoseraino zehaztu du. Gobernu guztiek aldarrikatu dugun eskumena da adierazi du. Beti defendatu izan dugu transferentzia hau berreskuratu behar genuela eta zerbitzu hau esklusiboki erkidegotik eman behar zela erantzi du. Nafarroko gobernuko presidenteak Europa presi adierazi dionez, gaur egun 1.800 guardia zibil daude foru erkidegoan eta horietatik 160 inguru trafiko lanetan ari dira. Haiek nahizan ez gero pasabide baten bidez, foru zaingora pasatu izango dute zerbitzu horiek ematen segitzeko edo bestela, Nafarroko herritarrei beren zerbitzuak eman izango dizkiete. Hemen erkidegoan garatzen ari diren bertzelako prestazioen bidez. Ingurumeneko zuzendaritza nagusiak telefono bidezko arreta gune bat jarri du martxan, ingurumeneko arreta gunea izenekoa. Urteko 365 egunetan jasotzen dira deiak goizeko 8-10-etara, 6-4-5-9-9-8 zenbakian, WhatsApp bidez eta Central Medio Ambiente @navarra.es elbide elektronikoan ere jar daiteke harremanetan zerbitzu berriarekin. Arreta gune telefonikonen helburua da, alde batetik herritari arreta hobea ematea eta bertzetik ingurumen zaintzaile eta zuzendaritza nagusiko teknikarientzat laguntza zerbitzu bat eskaintzea. Zehazki arreta guneak ingurumen zaintzarako basozainak zerbitzuak emandako arretarekin kontatzen du. Arreta espezializatu honekin aipatu zuzendaritza nagusiaren eskumeneko gaiekin lotutako herritarren zalantza ugari argitu alizateko. Ondorioz lurzoruaren erabilera aldaketekin, baso aprobetxamenduekin, eremu naturaletako zute edo baimenekin lotutako egoera orokorrak ebazten dira bertze. Horrez gainera unean uneko demarkaziora eratortzen diren fauna isurpen eta abarrekin lotura duten deiak erantzuten dira. Iruña eta Zizur nagusia oinezkoentzako eta bizikletentzako errei baten bidez konektatuta egongo dira eta 945.712 euro inguruko inbertsioa izango du. Hoietatik 745.010 euro Next Generation Europako funtsen bidez finantzatuko dira eta gainerakoa inbertsio osoa osatu arte. Nafarroko gobernuak jarriko du. Proiektuak 820 metroko trazadura aurreikusten du bi herriak arostegi etorbidetik lotzeko. Hala iragarri dute prentsaurrekoan. Bernardo Ziriza lurralde koexioko konseilaria, Nafarroko gobernuko ordezkari Jose Luis Arastik, Zizur nagusiko Jon Gondan, alkate jaunak eta garraio eta mugikortasun zuzendari nagusia Berta Mirandak. Jarduketa hau 4 hilabete inguruko exekuzio epe batekin kontatuz, Zizur nagusiko udal barrutian lokalizatuta dago erabat. Hain zuzen ere, 12 autobidearen eskuineko marginan, Logroño Iruña zirkulazioaren norantzkoan. Trazadura oinezkoen naiz bizikleten erabilerarako 824 metroko bidearekin kontatuz hasieran
Idoia parkean erabilgarri dagoen bizikleta erreiarekin elkartuko da bere erdiko tartean. 144 metroko luzerako adar bat proiektatzen da bide berrian. Enea, 6.043 errepideko zubidearen oinezkoen espaloirekin. A12-aren gainean eta udalerriko oroimenaren parkearekin konektatzeko. Eta azkenik ibilbide proiektatua A12 eta A15 autobiden elkargunean amaituko da Zizur Nagusiko lotunean. Jarduketak ahalbidetuko du Zizur Berria Zizur Zarrekin konektatzea. Nafarroko Kirolaren Institutuak kirolean emakumearen papera indartzen jarraitzen du. Emakume kirolarien hitzaldiak ikastetxetan ekimenaren bidez. 2023an 30 emakume kirolarik parte hartuko dute ekimen horretan eta 146 ikastetxetan emango dute beren bizipenen berri emakumeen kiroli jarduera hezkuntza etapatik sustatzeko eta sendotzeko. Hitzaldien programa hau 2022ko irailan hasi zen eta orain arte 146 saioetatik 90 garatu dira. Saio bakoitzak 2 orduko iraupena du eta atal teoriko badu. Bertan, kirolariak bere kirol ibilbidea azaltzen du eta ikasleak praktikatzen duen kirolaren berezitasunetan sartzen ditu. Bertze atal bat praktikoagoa da non ikaslek kirolariarekin kirol hori praktikatzeko aukera dute. Hezkuntza publikoko 10.000 irakasle grebara deituta daude datorren apirilaren 3an. LAB, Steilas, Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuek benetazko negoziazioa behartu nahi dute Nafarroko gobernua irakasleen lan baldintzen inguruan. Nekatuta daude hezkuntza arloko sindikatuak negoziazio mai sektorialean Nafarroko gobernuak beren aldarrikapenei ez dielako baliorik ematen. Gutxietzi gaituzte salatu dute sindikatuek grebara deitzeko komunikatuan. Negoziazio kolektiborako tresna nagusia konsulta organo bihurtu nahi izan da, ez da izan guztioi eragiten diguten lan baldintzei buruz negoziatzeko gunea. Premiazko negoziazio ireki dezala eskatu diote Nafarroko gobernuari, irakasleen lan eskaerei erantzuteko, ratioen jaitsiera hezkuntza etapa guztietan. Konsumo prezioarekiko soldata egoera, behin-behinekotasuna 8% errealetik behera mantentzea eta gain karga burokratikoa murriztea ikasleen premiei denbora eskaini ahal izateko. Aldarrikapen hauek lortuta irakasleen lan baldintzak hobetzeaz gain, eskaintzen duten zerbitzu hobetuko litzatekeela uste dute sindikatuek. 7 ikastetxek 12 oblataz adinekoen egoitzaz Nafarroko Down sindromearen elkartea eta Arantzadi udal tailerra eskolaz gain Iruñeko udalak hiriko hegaztiei eta babeslekoei buruz antolatzen dituen tailerretan parte hartuko dute ekainar arte. Jarduera osoa da eta hirian bizi diren txori espezien ezagutzan eta errespetuan sakondu nahi du. Horrez gain, paridoretarako 44 kabi kaxa instalatzeko aukera emango du. Urteko lehen seilekoan, udaleko agenda 21 zerbitzuko 23 tailer eskainiko ditu guztira, gaztelaniaz, euskaraz eta ingelesez ikastetxen eskaeraren arabera. Hezkuntza ziklo guztiei zuzendutako tailerrek 2 ordu inguruko saio teoriko bat barne hartzen dute. Saio horretan, parte hartzen duten pertsonei azaltzen zaie non bizi diren espezie ezberdinak eta zertan datzan txorientzako babeslekoak eta zein ezaguari dituzten bertan biziko diren hegaztien arabera. Errementaria edo ikazkina bezalako paridoreak diren, pertigorriak eta ikuzkailuak bezalako insektu jalentzako den, edo autilo, ontza edo belatzetarako pentsatuta dauden. Tailer bakoitza, 25-30 ikasleko osatzen dute. Joan den astelenean 64 eta 81 urte bitarteko 12 oblataseko 21 egoilarrek parte hartu zuten Gabriel Berasategi biologoak emandako tailerrean eta azaltu zien hegaztiek hirian duten garrantzia, zer habitat arazo dituzten, Iruñan dauden hiri hegaztiak eta kabia kaxen hartzaileak zein ziren. Gainera kabia kutxa hoietako 4 egin zituzten eta ondoren egoitzako lorategian dauden zuhaitzetan jarri zituzten. Tailerrari esker egoilarretako batzuek aurtzaroan elkarrekin bizi izan ziren hegaztiei buruzko ezagutzak eman zizkieten, gaur egunkoa ez bezalako Iruñan. Hori izan zen Juanen kasua, barrukoetako bat bere esperientzia kontatu baitzuen txepetxa, perikitoak eta urrakaz.
Bortziretako hiri hondakinen mankomunitateak 85.421 euroko diru laguntza hartu du transizio ekologikorako eta erronka demografikorako ministeritzaren eskutik. Europar Batasunaren Next Generation Funtsen eta berreskuratze eraldaketa eta resilientzia planaren bidez onartu ziren hondakinen araudia ezartzen laguntzeko diru laguntzen deialdiaren oinarriak. Bi proiektu gauzatzeko eskatu zuten diru laguntza. Materia organikoren gaikako bilketa hobetzeko eta bilketa instalazioak hobetzeko. Materia organikoren gaikako bilketaren hobekuntza proiektuak 47.830 euroko diru laguntza izanen du. Honekin, pasaden urtean eskuratu ziren 100 etxeko konpostagailuak ordaindu eta aurtengo udazkenean jasotzea espero den bilketarako kamioi berria erosiko dute. Hobekuntzak bilketa instalazio eta proiekturako emandako diru laguntza 37.580 eurokoa da. Honen barnean 30 metro kubiko bortze edukiontzi erosi zituzten Alkaiagoko garbigunerako. Bilketa berrietarako kartelak diseinatu eta inprimatu zituzten eta ekosat.limpio aplikazioa paratu zuten garbigunean. Hondakinen sarrera eta irteraren kontrol eta jarraipen egiteko. Gainera, hiru garbigune txiki erosi zituzten Arantza, Etxalar eta Igantzirentzat. Jarduera hauen helburua Bortziritan sortutako etxeko hondakinen kudeaketa hobetzea da. Errefuxa edukiontzietan nahastuta botatzen diren hondakinen kopura murriztuz eta gaikako bilketan dituz. Gorramendiko bidea asfaltatzen ari dira aste honetan zehar. 4 kilometroko zatian egiten ari dire lanak Mari Ezkurrena enpresako langileak. Errepidea beraz itxita dago, bertako bizilagunentzako izan ezik. Hurbildu gara bertara eta Florentino Goñi Baztango udal zinegotziak egiten ari diren lanen xehetasunak eman dizkigun. Bueno, hemen Gorramendiko bidea, hau bidea odaiena, bueno, pues gaten da, bueno, enlazekin 12 baserritara, ez? Aspalditikan ja baditugu bi urte terdi, jendia reklamatzen aizela eta gainera motibo handitzekin. Na hemen bastanen, karretera makurrena izan duena gobierno barrakua, izan da Gorramendiko bidea zagon solo batzuk kristonak, ez? Orduan 4 kilometro egiten direu nahi, eta ni uste unekin soluzio bat hona maten aldura baserri horietari, eta benen gero jendea uniz pasako ere biltzen da, Gorramendi, pues, bueno, postoki polita da ikusteko, eta bai erranez, pues, bueno, pues, 4 mila metro, so, 4 kilometro, indadiro nahi, eta bueno, pues, ni uste unekin ja ongi heltzeko dela. Bueno, bakarrik erratia da, bueno, bertze trozo bat dugula ere bai, eta ere, horabidetik anasita Etxala aldera eta Zugaramurri aldera ere bai, hortan ere aigera saiatzen ere beratetzen alduguna berren azpeinkere hori trozu hori, hori de gaizki dago, eta ber, bueno, pues, haber eskatu bidez, haber pixkan-pixkanak, pues, konsegitzen den hori de itia, eta, bueno, hortan gabiltza.